Neguko solstizioa olentzarotan gertatzen da. Urteko gauik luzeena da. Eta olentzerok ondo daki. Izan ere, gau horretan eguzki zaharra hil eta berria jaiotzen da. Eguzki zaharra hiltzen denean, olentzero basora joaten da. Basoa ilun egoten da. Hotza, dena beltz-beltza bilakatzen da. Ezetasuna egoten da. Olentzerok, koxkolak, adarren borrak bildu, denak bizkarrean jarri eta etxera joaten da. Etxera iristen denean, enbor guztiak bildu, menditxo bat egin, eta piztu egiten du. Eta hori piztearekin, eguzki berriari jaiotzen laguntzen dio. Eguzki berria hor jaiotzen da, haurtxo txiki bat bezala. Ahul-ahul, amalurrak bere besoetan hartu eta ondo zaintzen du eguzki berria. Goxatuz, maitatuz. Eta pixkanaka negua pasala, haurtxo txikia indartzen joaten da. Eta hemendik gutxira, udaberria dator, eta sekretutxo bat kontatuko dizuet. Udaberriko solstizioarekin batera, amalurrak eguzki berria aurkeztuko digu. Gazte eta indartsu loretuko ditu, zelaiak eta basoak poli-politia jarriko dira. Dena kolore berriz, txoritxoak abestuz, eta egun berriak etorriko dira. Baina orain, etxean gordetzea tokatzen zaigu. Goxo-goxo, nik hemen argitxo bat piztu dut. Amalurrak bezala, zuen barrenean argitxo hau indartzen joateko. Eta hala bazan, edo ez bazan, sar dadila kalabazan. Eta irten dadila zuen bihotzetan.